Bideo honetan zerrenda eta data framei buruz hitz egingo dugu. Aurreko bideoetan aipatu dugun bezala, bai vektoreak eta bai matrizeak soilik balio dute mota bereko elementuak gordetzeko. Aldiz, egoera askotan, beharko dugu objekturen bat mota ezberdinetako elementuak gordetzen utziko diguna. Hau, zerrenda eta data frameekin egin dezakegu. Has gaitezen zerrendekin. Zerrendak dimentsio bakarreko objektuak dira, baina vektoreak ez bezala mota ezberdinetako elementuak gordetzen utziko digute. Adibidez, sortu dezagun zerrenda bat, nire izena, emaila eta bulegoko telefono zenbakia gordeko dituena. Ikusten duzuen bezala, zerrenda bat sortzeko list funtzioa erabiliko dugu eta parentesi artean barnean sartu nahi ditugun elementuak idatziko ditugu. Kasu honetan, karaktere motako bi elementu eta zenbaki bat. Zerrenda bistaratzen badugu, ikusten dugun bezala, era honetan agertuko zaigu. Zerrendako elementuei izena ematea ere posible da. Adibidez, kasu honetan, lehenengo elementuari izena jarriko diot izen bezala, bigarrenari emaila eta hirugarrena telefonoa. Kasu honetan, bistaratzen badugu ikusten duzuen bezala, elementu bakoitza bere izenarekin agertuko da. Ohartu, zerrenda batean edozein motako objektuak sartu ditzakegula. Adibidez, sortu ditzagun hiru erreko objektu. X bat tamainako vektore bat da, I amabi tamainako vektore bat eta M matrize bat. Sortu dezakegu lista bat, Z deituko diogu adibidez, X, I eta M gordeko dituena. Behin, zerrenda bat definitzen dugunean, nola atzitu dezakegu zerrendako elementu konkretu bat? Ba, horretarako kortxete karratu bikoitzak erabiliko ditu. Adibidez, kasu honetan, zetak hiru elementu dauzka, demagun bigarren elementua atzitu nahi dugula. Era honetan, jokatuko genuke. Gainera, zerrendako objektu bat atzitu dugunean, ondoren objektu horren gaineko atzipenak ere egin ditzakegu jarraian. Adibidez, zeta zerrendako hirugarren objektua atzituko dugu, hau da, M matrizea, eta ondoren M matrize hortatik adibidez, bat bi elementua hartu dezakegu. Zerrendekin lan egiteko hainbat funtzio existitzen dira erren. Bideo honetan ez ditugu hauetako asko ikusiko, baina adibide bat ikustearen, unlist funtzioak zerrenda bateko elementuak vektore bihurtzeko balio digu. Adibidez, Z zerrenda definitzen badugu, AB karaktereak eta hiru zenbakia gordetzen dituena, unlist Z egiten badugu, ikusten duzuen bezala hiru tamainako vektore bat itzuli digu eta lehen esan bezala vektoreek soilik elementuak mota berekoa gorde ditzaketenez, kasu honetan dena karaktere motara aldatu digu. Gainera, zerrendekin lan egiteko beste funtzio mota garrantzitsu batzuk, apply, motako funtzioak dira. Baina hauek funtzio nahiko bereziak direnez, aurrera egingo dugu bideo berezi bat hauei buruz. Zerrendak esan dugu dimentsio bakarreko objektuak direla, baina zer gertatzen da dimentsio gehiagoko objektu bat behar badugu gure datu basea gordetzeko adibidez. Ba, kasu honetan data frame bat erabili beharko dugu. Data frame bat mota ezberdinetako elementuak gordetzeko balio digun bi dimentsiotako objektu bat. Adibidez, kasu honetan ikusten dugun bezala hiru aldagaieko data frame bat definitu dugu data frame izeneko funtzioa erabiliz. Lehenengo aldagaia string deitzen da eta lehenengo zutabean gordeko da A, B eta C balioa gordeko ditu. Bigarren aldagaia bigarren zutabean gordeko dena number izenekoa da eta 10etik 12rako zenbaki osoa gordeko ditu. Eta hirugarren zutabea true eta false balio logikoa gordeko ditu eta hirugarren zutabean agertuko zaiz. Bistaratzen badugu, hau da agertuko zaigun objektua. Izatez data frameak posizio bakoitzean tamaina bereko vektore bat gordetzen duen objektuak dira eta orduan zerrenda bezala ere tratatu daitezke. Baina hain erabilgarriak direnez izen propioa da izaera propioa emantzaile erre. Nola atzitu dezakegu data frame bateko elementu konkretu bat? Adibidez, nola atzitu dezakegu data frame montako bat bi posizioan dagoen balioa? Ba, kasu honetan, bai zerrendetako eta bai matrizetako atzipen sintaksiak erabili ditzakegu. Adibidez, zenbaki hori atzitzeko matrizetan erabiltzen genuen atzipen sintaksia erabili dezakegu era honetan. Bideo horretan azaldu genuen bezala, errenkada bat atzitzeko era honetan jokatuko genuke, kasu honetan lehenengo errenkada atzitzeko, eta zutabeen kasuan, era honetan. Gainera, esan dugun bezala, zerrendetan erabiltzen dugun atzipen sintaksia ere erabili dezakegu. Adibidez, kasu honetan, hau egiten badugu, bigarren zutabea itzuliko dugu. Azkenik, zutabeak izena baldin badaukate, atzipenak izen hauek erabiliz ere egin ditzakegu. Horretarako, dolar eragilea erabiliko dugu. Ikusten duzuen bezala,
databasearen edo dataframearen izena, dolar eta ondoren aldagaiaren izena jarriz, aldagai hori itzuliko digu konsolak. Dolar eragile hau erabiliz, aldagai berriak ere sortu ditzakegu. Adibidez, sort dezagun aldagai numeriko bat, bertan agertzen den number aldagaiari biderbi egiten diona. Ikusten duzuen bezala, DF datu baseari dolar eragilearekin number bi aldagaia gehituko diogu, eta number bi aldagai hori kalkulatuko dugu DF databaseko number aldagaiari biderbi eginez. Azkenik ohartu, beste objektuetan bezala, hemen ere atzipenak egiteko operadore logikoak erabili ditzakegula. Era hortan, atzipen mota konplexuagoak burutu. Adibidez, kasu honetan, demagun DF datu basetikan, logika aldagaia true duten lerroak soilik hartu nahi ditugula. Kasu honetan, era honetan jokatuko genuke. Nahi ditugu. And, or eta horrelako operadoreak erabiliz, are eta atzipen konplexuagoak egin ditzakegu. Adibidez, kasu honetan, DF databaseko logical true eta number handiago edo berdin 11 daukaten lerroak aukeratu nahi ditugu. Ikusten duzuen bezala, soilik bigarren lerroak betetzen du baldintza hori. Noski, data frameekin lan egiteko ere hainbat funtzio daude erren. Kasu honetan hiru adibide ikusiko ditugu nahiko erabilgarriak direnak. Names funtzioak data framearen aldagaien izenak itzuliko dizkigu eta ondoren head eta tail funtzioek data frame bateko lehenengo edo azken elementu kopuru bat itzultzeko balio digute. Adibidez, kasu honetan head funtzioarekin DF data frameko lehenengo bi lerroak bistaratu nahi ditugu. Adibidez, tail funtzioarekin atzetik hasita soilik errenkada bat bistaratu dugu. Orain arte erabili ditugun erreko objektu guztiak oso objektu txikiak ziren eta zuzenean erreko konsolan edo script batean definitu ditugu. Baina, batez ere data frameekin edo matriz handiekin lan egiten dugunean, ohikoa izaten da objektua fitxategi batetik importatzea edo irakurtzea. Hori funtzio ezberdin asko erabiliz egin daiteke erren, baina ohikoena readTable izeneko funtzioa da. Funtzio honek taula moduan idatzita dauden datuak irakurtzeko balio digu, adibidez CSV fitxategi batean edo TXT fitxategi batean. Ikusi dezagun adibide baten bitartez nola irakurri dezakegun horrelako datu fitxategi bat. Ikusten duzuen bezala, DB bat objektuan datu base bat gordeko dugu eta datu base hori testu fitxategi batetik irakurriko dugu. Kasu honetan, testu fitxategi horren helbidea, helbide osoa, hau izango litzake. Ikusten duzuen bezala, helbide osoa jarri dut eta bukaeran fitxategiaren izena. Ondoren, header true izeneko parametro honek esaten didana da, nire datu basean, zutabe bakoitzak edo aldagai bakoitzak izen bat daukala eta izen hori agertu egiten dela nire fitxategian. Shape argumentuak adierazten dit nola dauden banatuta zutabeak edo datu baseko elementuak, kasu honetan, puntu eta koma karakterearen bitartez. Eta azkenik def argumentuak esaten dit dezimalak nola adierazten ditugu. Nire datu basea nola gordeta daukagun ikusi nahi badugu, horrelako zerbait izango litzake. Ikusten duzuen bezala, aldagaiek edo zutabeek izena daukate, izena V1, V2, V3 edo V4 izango da, horregatik jarri dugu header true, eta elementuak puntu eta koma bidez banatuta daude. Kode hau exekutatzen badugu, horrelako datu base bat agertuko litzaiguke. Noski, readTable funtzionek hainbat parametro gehiago edo argumentu gehiago hartu ditzake, eta hauei buruzko informazio gehiago bilatu nahi badezute, gogoratu laguntzan egin dezakezutela. ReadTable jarriz. ReadTable funtzioa erabiltzeaz gain, errek badauka berezko fitxategi mota bat erreko objektua gordetzeko. Fitxategi horren bukaera .rdata da, eta gure objektuak horrelako fitxategietan ere gordetzea posible da. Nola egingo genuke horrelako fitxategi bat irakurtzeko erren? Ba, horretarako load funtzioa erabiliko genuke era hontan. Fitxategiaren izena jartzearekin nahikoa izango litzake. Ikusten duzuen bezala, kasu honetan, fitxategi mota hauek kargatzen ditugunean, zuzenean erreko objektu bat kargatuko zaigu, beraz ez dugu inolako esleipenik egin behar. Kasu honetan, ikusten duzuen bezala, hau esekutatzen dudanean, zuzenean atera zait environment pestaina honetan db2 objektua. Eta db2 hori datu base bat da aurrekoaren berdina dena eta fitxategi honetan gordeta zegoena.
Load eta retrieval funtzioak erabiltzen ditugunean, askotan, deserosoa izan daiteke, denbora guztian datu fitxategien helbide osoak idaztea, batez ere behin eta berriro egin behar badugu. Hauek ide nahi badugu eta soilik fitxategiaren izena jarri nahi badugu, egin behar duguna da, erreko saio hau datuak kokatuta edo datu fitxategiak kokatuta dauden karpeta hortan kokatu. Eta hori set wd funtzioarekin egingo dugu. Hemen barruan, guk nahi dugun helbidea zehaztu dezakegu. Adibidez, kasu honetan, ba, ni lan egiten ari naizen helbidea hau da. Gainera, jakin nahi badugu zein helbidetan kokatuta dagoen erreko saioa, get wd funtzioa erabili dezakegu. Behin, karpeta egokian kokatu garenean, irakurketa egin dezakegu helbide osoa zehaztu gabe. Adibidez, kasu honetan, hasieran irakurri dugun data frame bat CSV fitxategia irakurri dezakegu, baina nola karpeta egokian kokatuta gauden ez dugu helbide osoa zehaztu behar. Gusten duzuen bezala, DB3 objektua DB baten berdina da. Bukatzeko demagun, data frame bat kargatu dugula fitxategi batetik, eta berarekin lan egin ostean, emaitza edo lortu dugun data frame berri hori berriro ere fitxategi batean gorde nahi dugula. Hau egiteko bi funtzio ikusiko ditugu. Lehenengoa, writeTable izeneko funtzioa da, eta honek balioko digu berriro ere data frame-a testu fitxategi edo CSV batean gordetzeko. Kasu honetan adibidez, DB bat objektua gorde dugu data frame 3.csv izeneko fitxategian. Elementuen arteko separazioa puntotako ma izango dela adierazi dugu eta dezimalak puntu bidez adieraziko dira fitxategi hortan. Gainera, R-ren berezko fitxategi mota hoietako bat ere sortu dezakegu eta bertan zuzenean R-ko edozein objektu gorde. Adibidez, hori egiteko save funtzioa erabiliko du. Kasu honetan, adibidez, sei funtzioarekin db2 objektua gordeko dugu dataframe4.rdata fitxategian. Ikusten duzuen bezala, kasu honetan ez dugu elementuen arteko separazioa edo horrelako gauzarik definitu behar zeren zuzenean gordetzen ari garena erreko objektu bat da. Honekin bukatu dugu bideoa, ikusi dugu zerrendak eta dataframeak zer diren eta nola definitzen diren, eta baita ere atzipenak nola burutu ditzakegun horrelako objektuen gainean. Azkenik, data frame edo objektu handiagoak dauzkagunean, testu fitxategietatik nola irakurri eta ondoren hauek nola gorde, ikusi dugu. Eskerrik asko entzuteagatik eta hurrengo bideora arte.